nabarmena da. Gaur, herri agerraldi erraldoi honek zerbait erakusten du. Eta erakusten duena da, izugarrizko bultzada eman nahi diogula buru jabetza bideari. Milaka eta milaka euskal herritar, desberdin pentsatzen dugun milaka eta milaka euskal herritar, elkarrekin batera, hemen adierazten, herri libre eta buru jabe bat nahi dugula eta erabakitzeko eskubidea dugula. Euskal gizarteari buru jabetza axola dio. Euskal gizarteak buru jabetza nahi eta behar du. Nahi eta behar du Euskal Herritarron bizi baldintzak hobetzeko eta baita ere eskuartean ditugun erronkei modu eraginkorrago batean erantzuteko. Esanetatik ekinetara pasatu behar gara, egitera pasatu behar gara. Adostasunetatik erabakietara pasatu behar gara. Hemen dago herri bulkada, hemen dago herri auspoa, elkarrekin buru jabetza bide hori egin dezagun. Gaur herritarrok, gutariko bakoitzak geure ondarralea jarri dugu. Eta berriro esaten dugu, zereginari heltzeko garaia da. Aurrera egiteko garaia da. Hemen gaur agertu dugu, herri agerraldi masibo honen bidez, euskal herritar asko eta asko milaka gaudela bide hori auspotzeko gogoarekin. Beraz, ekin diezaiogun bideari, badugu lana eta zeregin hori lehenbailen eutsi behar diogu. Zein ederra den, gaurkoan ere egiten ari gara.